Haupa, aitzol naiz, eta intentzio da tutorial txiki bat egitea, kasu hontan Audacity programari buruz. Erabilpen oso oinarrizko bat emango diogu, eta da bertso eskolatik sortutako erabilpen bat. Hau da, bertso txar batzuk botatzen dugu, hasi berria geata, eta nahi dituguna da bertsoiek pixka bat txukundu. Orduan, ezer baino lehen, aplikaziotan eta soinua eta bideoan aukeratik jarraituz, aukeratuko dugu Audacity izeneko programa eta kargatu egingo dugu. Kargatu bezain pronto, konturatuko gea era oso simplean ematen digula aukera grabazio bat egiteko. Orduan, besterik gabe, imaginatuz bertso eskolako edozein mikrofono errubiltzen dela, grabatzeko emango genioke. Ohitura zahar bat berri batekin nola liteke ezkondu. Txapuz handi bat teknologiaz posible alda konpondu. Saiatu zera eta lortu duzu behar zaitut zoriondu. Gaurtik aurrera jabadakizu bertso txar bat nola ondu. Grabaziari gelditzeko emango nioke, estopari emanez, eta ezer baino lehen agian artxibo guztia bizkat bisualizatzeko, aurrean ikusteko, hau izango litzake. Ikusten dira puntu guztiak, bizkat separatuta, eta ezer baino lehen igual, eta ikusteko audioa orokorrean tratatzeko dauzkan aukerak programa honek, pasako diogu filtro antzeko bat, eta honekin lortuko duguna da, nolabait ere, mikroan gertugi kantatzeagatik edo fondoko zerbaitegatik edo, zarata kentzea, hau da, musikari edo bertsoari kasu hontan, ez dakite soinu kalitateak galarazten dizkioten puntu batzuk kentzea. Automatiko egin du hori, eta guain pasatzen geha, hemen daukagun audio hau, WinFormuan ikusten den audio hau, entzutera. Konturatzen geha, hasieran ez dula egin dudala, orduan ezer baino lehen hori itxusi gelditzen denez, egingo duguna da, ez dul hori kendu. Modurik sinplena, ediziora joan eta ezabatzeko eskatuta. Orduan, ikusten dugu nola reproduzteko ematean zati hori ez duena reproduzitzen. Beste gauza konturatu geana da puntu eta puntu artean ikaragarrizko pausa hartu duela hurrengoa pentsatzeko, eta hori ere moztu egin nahi dugula bertsolari kaskar bat gutxinez reflejoz pixka bat obesio bihurtzeko. Orduan berdina ediziora joan eta ezabatu. Horrekin desente txukuntu dugu bertsoa, eta beste fallito bat bukaera aldean egin dudana izan da, naizte erritmo ondo mantendu dudan, beste eztul bat edo egin dut hor, orduan interesatzen zait hori ere kentzia. Ikusten dut hemen ez dagoela hain argi agian non dagon fallo hori, orduan kasu honetan pixka bat handituko dut, reproduzituko dut berriro, argixiago ikusten da non dagon, orduan hemengo eztultxo hau, egingo dana kasu honetan isiltasun bihurtu, ikusten dugu hor nola dauden uinak, eta isilune bat sortuko dugu lehen uinak zeuden lekuan. Orduan reproduzitu, eta azalduko zaigu hori uinik gabe. Berdina bukaeran agian, ikusten baldin badut gero utsuneak edo dauzkadala, ezabatu nezake beste zatiren bat, edo, gehitu ni ezaioke beste bertsoren bat, edo, beste 1000 funtzio dauzka, baina oinarri bezala, hola utziko dugu. Hori bai, falta zaigu, agian, ikustea nola grabatu. Grabazio aukeretan, bi modu dauzkagu. Proiektua bera gorde, hau da guk gero honekin
Audacityko proiektu bezala lan egin nahi baldin badugu eta jarraitu nahi baldin badugu, kopiatzen, pegatzen, zati gehiago ezabatzen, volumena igotzen, tabar, proiektu bezala gordeko genuke. Eta beste aukeretako bat da eksportatzea. Eksportatzeak suposatuko du, orain hemen agertuko zaigun bezala, bilakatzea hau artxibo batean, gero beste dozein programakin ireki dezakeguna. Ez dut aipatu, baina Audacity proiektu bezala gordetzen baldin badugu, gero Audacityken bakarrik ireki dezakegu. Orduan izena eman genioke, ez dakite bertso txarra jarriko diogu, eta lehenengo aukera emango diogu, bertso txarra bat, igual gero gehiago emango dituguta. Ondo, hemen aukerak dauzkat, ze formatutan grabatu nahi dudan ikusteko, MP3a aukeratuko dut, eta gordetzeko esango diot, hemen aipatu diodan dokumentuak eta aitzol karpetaren barruan. Orduan gordetzeko esango diot. Onartu berak aipatzen dizkidanak, eta ikusten dugu esportatzen ari dela, eta momentutxo batean lana bukatuko ditugu eta ikusiko dugu ea benetan gu nahi dugun dokumentuak karpetaren barruan eta aitzolen barruan bertso txarra MP3 sortu duen, emango diot reprodutzeko, bi aldiz eman dudala uste dut, entxe barriro. Txapuz handi bat teknologiaz posible aldako ondo. Saiatu zera eta lortu duzu behar zaitut zoriondu. Gaurtik aurrera jabadakizu bertso txar bat nola ondu. Horixe litzake guztia, esan, kasu honetan grabazioak guk egin dugula, baina edozein abesti edo edozein musika, edozein grabazio inportatu egin daitekela. Beraz, jolasten hasteko aina badaukazu egintzat. Horixe dena Zorionak.